erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, haitza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gauzak zori, baina ongi eta eder zaitugulako, gorazu, bereinkatuazu, gorespen zuri, hausnez agur eskerrak zuri, jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztiaruna, jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren edots aitaren seme, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna, zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, urtero pozten gaituzu, zure gure erospenaren itxaropenaz. Iguzu salbatzaile bezala, pozik hartzen dugu zure seme maitea, beldurrik gabe ikus dezaguna, epaile bezala etorriko denean. Zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik, Sionen maitez ez naiz isilduko, Jerusalenen maitez ez naiz geldi egongo, haren zuzentasuna dizdira bezala argituko den arte, haren salbamena zuzia bezala piztuko den arte. Ikusiko dute herriek zure zuzentasuna, erregeek zure ospea, izen berria ezarriko zaizu, jaunaren ahoak emana, koroi eder izango zera jaunaren eskuan, errege buru estu zure jainkoaren eskuan. Ez dizute berriz deituko utzia, ez da zure lurraldeari ere ondamendia. Nere atsegina deituko dizute zuri, eta senarduna zure lurraldeari. Atsegin izango baitu zure jaunak, eta senarduna izango da zure lurraldea. Mutil gaztean eskatxarekin ezkontzen den bezala, zure eraikilea zurekin ezkonduko da. Senarrak emaztearekin hartzen duen poza, zurekin hartuko du zure jainkoak, jaunak esana. Kanta jaunari, lor gozeak, egin alaitxu, apostoluen eginetatik, egun haietan Paulo Pisidiako Antiokiara iritsi zen, eta hango sinagogan zutiturik eta isiltzeko keinu eginda honela hitz egin zien. Israeldarrok eta jainkoaren beldur zeratenok. Entzun, Israel herri honek jainkoak gure aurrekoak aukeratu zituen eta herria ugaritu zuen. Egipton arrotz zirelarik eta bere besoaren indar handiaz atera zituen handik. Hau kenduta, David eman zien errege, harentzat aitormenago eginez. Arkitu du David, Jeseren semea, nere gogoko gizona, nere agindu guztiak beteko dituena. Hitzemana zeukanez, honen azitik atera zion jainkoak Israeli salbatzailea, Jesus. Berau etorri baino lehen, Joanek bihotz berritzeko batailua otsegin zion Israel herri osoari, eta bere bizia bukatzen hasi joanean, honela zioen Joanek. Ez naiz ni, zuek uste duzuena, badator nere ondoren beste bat, eta nien naiz inor, haren oinetakoak askatzeko ere, jaunak esana. Aleluia, aleluia,
bizi izan baino lehen, aurdun aurkitu zen Espiritu Santuaren egitez. Haren senar Josek gizon zintzoa baizen, eta ez baitzuen bere emaztea salatu nahi, isilka utzi eta joatea erabaki zuen. Baina asmo hori gogoan zerabilkiela, Jaungoikoaren aingerua ametsetan azaldu zitzaion, eta esan zion: Daviden seme Jose, ez izan beldurrik, Maria, zure emaztea, etxean hartzeko. Sabelean daraman haurra Espiritu Santuarengandik baitator. Semea izango du, eta zuk Jesus ezarriko diozu izen. Horrek salbatuko baitu bere herria pekatuetatik. Guzti hau gertatu zen, jaunak profetaren ahoz esandakoa bete zenin. Begira, Birginak sabelean sortu eta semea izango du, eta Emanuel ezarriko diote izen, hau da, Jaungoikoa gurekin. Josek, lotatik esnatu zenean, jaunaren aingeruak agindu bezala egin zuen, eta bere etxean hartu zuen emaztea. Eta elkarrekin hartu emanik izan gabe, Maria semea izan zuen, eta Josek, Jesus ezarri zion izen, jaunak esana. Egun handian, ari gara ospatzen kristagontzako, Jesusen jaiotza ospatzen ari geralako. Gaurkoan, bezperatik, Jesus jaio zela, Jesus gure salbatzailea dela, Jesus etorri zela mundura berri ona ekartzera, argia ekartzera, berotasuna ekartzera, Jaungoikoaren gertutasuna guri adieraztera. Azken finean, Jaungoikoaren existentzia ez da bakarra kristautasunak erakusten duen doktrina bat, beste erlijio guztietan ere agertzen zaigu, eta bestelako filosofia eta pentsamoldeetan ere agertzen da. Badagoela izaki bat, ahal guztiduna, beti erekoa, mundua sortu duena. Hau da, mundua ez daitekela besterik gabe, kasualidadez, inongo zentzurik gabe existitu. Eta Jesusek agertzen digu Jaungoiko hori, mundua egin duen Jaungoiko hori, nolakoa den erakusten digu Jesusek. Erakusten digu errokitsua dela, maitakorra dela, eta gainera gertukoa degula. Ez degula ikusi behar epaile edo errege izugarri bat bezala, bildurra sentiarazten diguna, baizik eta gertuko aita edo aniskide bat bezala, hartzai on bat bezala, ezagutzen gaituena, maite gaituena, gurekin bat egiten dena. Hoxe da, Jesusek mundu honetan erakutsi diguna. Horregatik, behengo estalpean, Jesus haurtxoa, ume jaio berri txiki bat ikusten degularik, berarengan eta berak sorrarazten duen maitasunarengan, gertutasunarengan, humiltasunarengan, unkituta horrekin, guk ere maitasunez erantzutea nahi du Jesusek. Berak maite gaituen bezala eta guregandik gertu dagoen bezala, nahi du guk ere bera maita dezagula, gertu senti dezagula, eta bere maitasun horretan gure artean ere modu hortan joka dezagula. Elkar maitatuz, hoxera berak ekarri digun agindu berria. Egu berritan eskatzen diogu Jesus haurtxo jaio berriari guregan piztuarazi ditzala sentimendu guzti horiek. Fedea, alde batetik, berarengan dugu fedea, horrek argia eman dezaigu gure bizitzarako. Esperantza, itxaropena, indarra eman dezaigu aurrera segitzeko, eta berak erakutsi digun karidadea, maitasuna, elkarri bizitza atseginagoa, politiagoa egiteko berak erakutsi digun bezala, Jaungoikoaren borondatea den bezala.
Diosaren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andrea Maria Virginiagatik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta olbidatua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jainkoiko ital guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak, eskatuko dugu gure familien alde, gure gertukoen alde, gure adiskideen alde, gure hildakoen alde. Denekin bat eginik bizi gaitezen jainkoikoarengan, Jesus jaio berriarengan, eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zatozte kristauak, bihotzak bozturik, zatozte guztiok Zure semearen jaiotzan jauna gure salbamenaren hasiera eman diguzu misterio santu hauek maitasunik handienaz ospa ditzagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jainkoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, nornahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu jainkoiko albuztidun beti horri. Gizon egin denitzaren misterioan, zure egitzaren ardi berria sortu da gure bihotzetan, eta orain, jainko agerian ezagutzen deurarik, berak eramaten gaitu ageri ez direnak maitatzera. Horregatik gainbego eta goien geruekin eta zerutu talde guztiekin, zure egitzari goratzarre hau, beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zero lurrak beterik dauzka, zure diztirak. Osana zero goienetan, bedeinkatu
eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta jan guztiok honetatik, hau ere gorputza da zuentzat emango dena. Afalondoan berdin balizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta eran guztiok honetatik, hau ere odolaren karizma da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizure hau nere hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa, Kristu zuen jauna. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, bizian logia eta salvamenaren kagiza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarea zure sarritzari onartu dituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala, gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, era mazur maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenia joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak ezkigu horren, guk guztiok betiko bizitzen ditxi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Koatsuarekin, San Jose ere senatarekin, apostolu santuekin, Santiago herriko zaindariarekin, eta gizarte guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko guztigun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsi ere jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala horrean ere, emai duzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zortu nahi barkatzen diegu ezkero, eta ez guten tardea eman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emai duzu bakea gure egunotan, zure errukian eskarkatutik garri biziek ezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean, noiz etorriko den zait gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esana da apostoluei bakea uzten dizuet bere bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala emaiozu elizaren bakea eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea eta izuekin. Eta eskurik eman gabe emaiozu bakea ekarri. Jangoikoaren mitotxan, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren mitotxan, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren mitotxan, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emai duzu bakea. Ona hemen, jangoikoaren mitotxan, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko,
egin dezagun otoinuz. Sakramentu honetan